bere biografiarekin ere oso loturik dago bere poesia, ze batez ere ezaguna da holokaustoaren poeta nabarmenetakoa edo izateagatik, ez? Berari egokitu zitzaion konzentrazio esparru batean egotea, bizitzea, hala moduz, bizirautea, judutarra zelako. Eta, bere poesian hori nola baita edo agertzen da, ez? Agian askotan ez modu esplizituan, baina bere poema ezagunena, Erio fuga izenekoa, Todes fuge, bada nolabait, horren inguruko poema bat, ez? Poema nahiko luze bat. Xabier Montoiak itzuli baino lehen, Koldo Izagirrek itzulia zuen, Solte, eta beraz, kailera honetan, bigarren bertsio bat edo aurkitu dezakezu, kasu honetan Xabier Montoiarena, ez? Erio fugarena. Bere amak nolabait bultzatu egin zuelako alemanieraz ikastera, alemaniera menderatzera, eta txiki-txikitatik alemaniera izan zen beretzat nolabait hizkuntza kultua edo. Bestetik, bere aita oso judutan praktikantea zen, eta beraz kultura judua ere nolabait irakatsi zion, eta bera horrekin batera erraia ere ezagutzen zuen txikitatik. Eta horretaz gain, kalean hitz egiten ziren, errumaniera, ukrainera eta jihisa ere txikitatik nolabait, edo gaztetatik ezagutzen zituen. Gerora ikasi zuen ingelesa eta frantsesa, beraz, bada pertsonaia edo, eta kasu honetan idazle tipiko horietakoa, ez? Europa erdialdeko horietakoa, hizkuntza eta kultura mordozik gurutzatuta dagoen poeta horietako bat. Horrein burua etortzen zain, bizi dagoen artean, adibidez Magritte bat, ez? Claudio Magritte eta gainera bere idazkietan beti ezaltzen dako esentzia hori, ez? Nolabait, erdialdeko Europa mugiko horretako poeta, ez? Eta hizkuntzetarako doai hori izateaz gain, itzuli ere egin zuen eta itzuli zituen poeta handi ugari, ez? Shakespeare, Emily Dickinson eta beste hainbat poeta, ez? Itzultzaile beraz, fina ere izan zen, Pontxelan. Eta, bere poesiari buruz zer esan daiteke, bere poesiaren inguruan lehenengo hauzetako bat eta izaten da beti nahiko hermetikoa dela, ez? Angel González zen segurazki beste muturrean egongo litzateke, ez? Gure bilduman denetarik argitaratzen dugu, ez? Poesia mota harik eta ugariena argitaratzen saiatzen gera, eta beraz, Pontxelanek bai eskatzen duela halako patxada, pazientzia ere bai irakurtzerakoan. Gauza asko ez dira ulertzen erabat eta hasi batzela zure kabuz ikertzen, erreferentzia batzuk nahiko pertsonalak dira. Esan bezala, kultura judutarra ere modu batera bestera azaltzen da. Baina, era berean, nolabait adierazle da bere poesia mota hori, nolabait bere ezintasuna azaltzeko poesia da nolabait, ez? Bere ezintasuna munduarekiko, hau da munduaren badaka poema bat munduaren ulertezintasunaz hitz egiten duen, ez? Beretzat mundua eta holokaustoaren esperientziarekin nolabait halako modu objektu kriptiko eta hermetikoa da, ez? Eta horri nolabait erantzuna emateko bere hizkuntzaren ere, bere poesiaren hermetikotasun hori.